Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Bueno, Metxe, beste aste bat hemen, zer moduz zatoz? Erki, entzuten zait. Bai. Barenik ez du nire entzuten. Ai, bala, bueno, soluzionatzen. Berdin da. Ongi oporretan, oporretan hemen, pino oporretan. Gustoa, lasai, deskantzatzen, lopila bat egiten. Jo, bazen garaia, ez? Bazen garaia. Ze poz. Erkinezia. Bai, entzutezu ja? Ez. Bueno, ikusiko dut zein. Bai, esaten du igotzeko zea volumena. Bino, musika entzuten dut, ez du nire burua entzuten. Amiga. Bueno, nahi zuten entzuten, perfectamente entzuten zuten, así que lasai egon. Bueno, eta ez du egoitz zer moduz zatozu? Bueno, ni nator, esan da, olentzerok izia izan ekarri, eta ekartzekotan ekarrian gauzakara katarro bat. Gau nire hau txantzun gozu bat, mukiz josia. Esa edo naiz mukik ez antenan kentzen, zen nahiko sonoro izaten dian ere mugikentzeko saioak. Baina, bueno, ez zete prometitzen hori ingoten ikan. Bueno, gaurko saioa. Igual, emango dugu zerreratxo bat estutxo batekin eta ja emango dugu. Bai. Venga. One look, dark room, meant just for you. Time moved too fast, you play it back. Buttons on a cold light up. Konexioa, zure izaera berezia sentitzen duzun momentua. Kanpoko norbaitek edo zerbaitek barruan zerbait piztu duelako. Pasioa, maitasuna, lilura, handiegi sentitzen den sentimendu bat duzu sabelean. Urez gainezka egiten duen edalontzi batek bezala. Nahi arren, ez dituzu zure barruan gorde sentimendu horiek guztiak. Autu bat egiteko beharra sentitzen duzu, baina zeren baitan? Sentimentu zurrunbilo kontrolazina ote da maite mina? Bona, iztu amets, jazta. Testutxo honekin sarrera egin digu ja maitaleen kartari. Maitaleak. Maitaleak, da karta superguaiat. Nik uste duzuen, bideoz ikusten dituzuenak, eta besteak imaginatu. Goaz, 6. zenbakian, bai? Goaz, 0, bat, 6, hau da, litzaken 7. saioa. Eta, oain jarriko ez dugu handian, nolako irudiaen, eta dia hauek, maitaleak. Maitaleak. A ber, betiko maitaleak. Betiko maitaleak. Politagoa badaude. Bai, bueno. Sentitzen dut bino, ja. Bai, Ryder White zantzen bere garaian oso irautzailea. Bai, zantzen. Kontuan izan ere 20. mende hasierako dela, bikote heterosexual bat daukagu. Adan eta Eva. Adan eta Eva. Gaur egun badaude beste baraja batzuk asko zen. Desheterosexualizatu badaudenak. Eta bitartasunetik aragokoak ere, bai, obviamente. Baita ere. Bai, bueno, arera, hemen ditugu gure Adan eta gure Eva. Gure Adan eta gure Eva, bai. Hori da, kartan olako da, kartan daude bi, emakume eta gizon bat, emakumeren onduan dago, pensatzen da sagazten du badela. Sagazten du bat, sagarrekin. Sagazten duan bueltaka zue bat, eta hau litzake Eva, litzakeena. Bai. Eta bestaldean daukagu, Adan, zakilun persona bat, Adan izango dena, metaforikoki, eta beratzen daukagu, zuaitz bat sutan. Bai. Bekatua hau. Ez dakit. Ez dakit guztar den, ez? Nik eske, Bibliako referentzia guztiak, nire ustez, nahi ez ditut ikasten. Osa, nire buruak egiten du. Ja, bueno, nire hau, prestatu nire saioa, esan izun izan zitekela, Moisesek egiten dio, bakizu, adar bat egiten dio, zutan dago adar bat. Kual hori da. Ez dakit. Gero, behin erdian dagoa ingeru moduko bat, eta bere gainean eguzkia. Bai, orduan hori. Honen azpian, hemen ez da ikusten, hemen igual ikusten da, maitalen, nik ikusten beste karta, zegoela, bueno, igual du. Bale, honek ze ezaugarri lituzke, amets? Nola, ze ezaugarri dira kartaren ezaugarri nagusik? Jo, bueno, lehenengo, aipatuko dugu, bizatitan ingo dugu. Egian, bai, bota, hau da, bai. maitaleak bat, eta ingo dugu maitaleak bi. Bai, eta zergatik nahi dugulako?
Nahi dugulako, gaur dakagulako gai bat oso luze emango diguna, eta orduan ez genuen dena batian sartu, eta iruditzen zaigulako aldi berian beste gai bat dagoela lantzeko, ze hain zuzen ere maitalen inguruan, maitasunaren inguruan, Mariluz Estebanek esaten duen bezala, bizigera ez, maitasun pentsamendua daukan gizarte batean, eta orduan horren inguruan hitz egin nahi genuen ere. Noski. Biak ezin genituen ez batean sartu, posingo dugu bizakitan. Eta gaur igual pixkat aztaretik gehiengo dugu, eta beste bat, edo ez. Zerretzen dugu, nahi dugu. Ez nahi dut esan sarrera. Bale, igual pixkat ez dugula, ez dugula inbeste sakonduko maitasunaren esana jorretan, urrengoan sartuko gelako igual esplizituago zuzenago, ez, maitasunaren gaian. Hori da, superados, de hecho hitzen dugu, nula. Alere, como botagotugu ezagorren nagusi batzuk kartonen inguruan, eta eguaz gaurko gaira. Porque da, nahi dugu itzen ontaz gaur. Eta orduan, zentzu dira ezagorren nagusi, karta honek dazkan ezagorren artean daude batasuna, hau da, maitasun romantikoaren bien arteko bat hori egitearena, maitasuna bera, edertasuna ere bai. Baita ere dakazere guzia lagunekin, baita ere nebarrebekin, eta maitasun trianguluekin. Erabakiak hartzarekin egazere guzia. Ez dikotomien baitan A edo B, edo B edo A. Zer egingo ezu. Eta autuen arabera zentzu horretan, zer da benetan betetzen zaituna, espektatiben arabera, esan dizutenaren arabera hartuko duzu autua, zuk nahi duzunaren arabera, zer da nahi duzun hori benetan, ez? Maitasunak eramaten zaitu, hausnartu gabeko erabakiak hartzera ezin duzu arrazoia ere erabili. Claro. Ez, emozio eta arrazoia ez daude banatuak hortaz nola hartu bituz erabakiak. Kurioso datarotak hain zuzen ere, maitalen kartera biltzen dela, autu ez hitz egiteko. Ja. Bale, ados, beste elementutxo bat ere bai. Figatze bali matzete, orain arte, taroteo kartak, karta guztiak jundia, nola daite, ahor batek izan berretun, como ez, elementu ez hitzaile horien inguruan hitz egiten edo ez. Eta karta honetan ja, heldu bihurtzen dira, da transizio fase baten sartzen da gizakia, eta ja, aurru izateari utzi, eta heldu arora igarotzen da, ez, igarotzen hasten da, ez, da, como hor erdibide hortan dagon zea bat, karta bat. Izango nitzaken, eta gustautzen metafora hau, horrek horreguntesuna, pues bira, adanta ebadian ez, pues, momentu hortan zeinetan jainkoak espulsatzen ditun, edo bestela baitare, el Señor de los Anillos edo el Hobbiten, la comarca ustea, Hobbitek, la comarca uzten duten momentu hori da. Hain zuzen, hau da, de repente, ez, ordurarte ontzaleku babestu batean, guztiazukan arautegi bat, jarretzen zenun, ezagutzen zenun ingurua. Eta de repente, esaten zute, ez dakazu, helburu bat, handiagoa dena, eta esparro ezagun guztiagotetik alegin barrezu eta bide propio bat hasi. Izango litzak baitaren, psikologian, eroiaren bidearen hasiera, basikamente. Osa hori da. Piskat, eroan bideakin alderatuta ez, oroak lehenengo ezagutzen ditu ez, maskulinitatea eta feminitatea, izera aktiboa eta izera receptiboa, ezagutzen ditu zaintzak eta zaindua izatea, ezagutzen ditu gero arauak eta bete beharrak eta gero dago ez, ikasten ditu arau sozialak gero ez, irakaslearekin edo hierofantearekin. Eta orain lehenengo aldiz, bere kabuz eroak, aurkitzen du autu bat hartzeko beharra ez, berak erabaki behar du. Eta lo que se le viene encima. Lo que se le viene, ¿no? Lo que se le viene encima. Falta bien kartak. Ingo deguna da, urrengoan sakonduko dugu kartaren esaneian eta eztabaidetan askoze gehiago, baina gaur negenitzen ekarri gai bat, maitalekin oso lotu dagona, eta bada gai bat gustatzen zaiguna, nolabait gure bizitzan baitare era desberdinetan inpaktatu dulako, gure biografietan eta orduan horrekin hasiko gea. Hasiko gea. Abesterekin sarrera. I end up in crisis. I wake up screaming from dreaming. One day I'll watch as you're leaving, 'cause you got tired of my scheming. For the last time, it's me. Hi, I'm the problem, it's me. At tea time, everybody agrees. I'll stare directly at the sun, but never in the mirror. It must be exhausting, always rooting for the anti-hero.
Bueno, gaur dakagu la romántica por antonomasia, edo igual ez da, eta igual da guk jarri diogun etiketa bat kanpotik, bino nola ez, eta pixkat, gaitasun dakazutenak olako detaiak ikusteko, ja kontrolatuko zineten bi kantak autore berdinaren direla, beraz, gaur Taylor Swiften ingo nahi dugu. Taylor Swift, aipatu genuen, Emperatrizan. Gertatzena gure kodera bili genula, esateko, nik momentu batien esan nahi nula hitz egin, naiz gitarra jotzen ikasten, ala moduz. Aiza jotzen bera bestian, nik entzun ditut. Eta erabiltzen ditut bera bestiak pila bat. Eta orduan horra aipatu genuen pixka gure kodean, eta geho kasualidadia, urrengo astera edo, ezakit publikatu zenean batera izan zen edo, baina guk, ez dut nahi izan gulenago ginen. Bino, behaiek aurratu ziela. Flop Kultura podcastean, Eneko Garziak eta Daniel Nada bizena? Ezakit. Albin Stardust eta Divina Komedia zehatzen drag queenek, dragetik kanpo, aipatu zuten Taylor Swiften gaia, justo. Aurratu zigun eta bai, eta momentu batean zen, oain berritzen behar dugu Taylor Swiften inguruan, ez? Badirudi zela gai oiko bat nola baita esateko. Eta gehi izan zen, zeba ez, eta ni gaina pixkatola youtuberren zalea izan naizela eta hola, youtuber lehen oiten zen asko, lehenengo generazioko youtuberrekin, batek gai bat ateatzen baldin mazun bestiek iten zioten gaiari heldu ez iten zituzten erantzun bideoak eta pixka gaiak gehiago jorratu. De karaio ja ez aiten hori ez? Ke ba, leheno... Horren dela hijo a toda hostia, TikTok, ez, oina? Leheno YouTubeen pasatzen genitun orduak. Eta horren ja, como ez, jazta ez, ja. Eta YouTuberen artean konversazioak. Bost minutuko luzerako bide bat terrible, ez? Minutu terdi bino gehiago ja luzea da. Madre mia, horror, ez? Orduan, guazen gaiari heltzea, eta guk ingo duguna da, gaia zabaldu. Bueno, igual, gaurkoan Taylor Swiften ingurua nintzen behar bali medegu, guazen bera pixata orkestera, bale? Ekarri zizu eta datu ateratu ganak zuzenean Wikipediatik, zuzenean. Orduan, hortxe joaz, bale? Da, bere izena da Taylor Allison Swift, abeslaria da, eta hasi zen bera country musika egiten, hola lortuzun ospea. Ostean, 2008an, pop musika egiten hasten da, eta ordutikan, orain arte, 10 estudio album batera ditu. Nahiko ezaguna da mundu mailan, baina, horren ezaguna, ezen 206 milioi kopia saldu ditula, bere diskoen 206 milioi kopia, badia kopia batzuk. Eta 10 Grammy sari irabazi ditu. Gero baita esatea, ez dela pop sortzaile edo, ez dela pop abeslari hutsa, bera baita letra sortzailea dela, kantautore gisa ulertu ezakula bera, ulertu ez bera da kantautorea. Eta Swift Songwriter Hall of Fame gatik oratu izan da, 2005an Rolling Stoneen 100 time great songwriters of all zerren sartu zen. Oida, idazle oberenen top eunean sartu zen. Eta de hecho, bakizu izan zela garai hartan, jauzko urte bat zoitu lau, 2015 da, eta izan zen gaztena zerrendan, 37 gara, eske, 23 urte zituen garai hartan. Oso gutxi. Eske, bai, bueno. Eta gero ja aurten, 2008an bertan, oaintxe bertan bukatu den urte honetan bertan, Time aldizkariak urteko pertsona izendatu du. Hori eta beste datu bat, hola ematen dizuguna, como jakin dezazuen. Eta ero, ja azkenengo datu bezala baitare, bere The Eras Tour historiako salmenta handiena izan duen bire izan da. Ingresutan, pixat ideia bat egin dezagun, estatu batuetako Amerikar dolarretan bilioi bat gainditu du. Bilioi estatu batu mila milioi. Oida. Ez den bestar du. Ez que ez dakit, ez batzen, ez du barria da. Karo, gure milioi, gure bilioia da milioi bat milioi. Ni beti nazten aiz horrekin. Ez, amerikanoa dira, mila milioi izaten den ja bilioi bihurtzen da berentzat. Gure kasuan da milioi bat milioi da bilioi bat. Zentzu hauka. Berak ez da izaten genteuten nola. Bueno, eta... Eta kontzertuak irauten dute, 3 urtetik gora. Ja, da salvajada bat. Eta gaina da, ez da kontzertu bat album baten bueltan egindakoa, da bere diskografia. Beti dinamika jarraitzen zula da. Album bat atera gira, eta zebaztu diten, ez? Horetu, orain arte egin duan guztia, eta nekin tur bat egin. Claro. Vale, orain arte datuak, baina, claro, eta esan zuetenak, zergatikan hautatu zue, Taylor Swift, zergatikan, batean bere inguruko, segat, lotureko zirenulako maitaleen kartarekin, argi danez, eta baitare, beste honen gatikan.
También odio a Taylor Swift, no la soporto. Y la Reputation era... Es lo peor que me ha pasado en la vida. Ella Hostias. es alérgica a servir. Ella es la blanca más blanca que el papel. No me da absolutamente nada. Me resta, me quita energía. No da fantasía, no sirve looks, No, no sirve nada. no sirve nada. Ni tiene como tramas que digas tú, bueno, de repente sale que es canina. Pues ya me está dando algo. Claro. Me está dando una historia, pero Pues mira, de Lady Gaga se dice que ha sido una tía para ser ella famosa. perfecta. ¿Y que no lo ha hecho? ¿Y Taylor Swift qué tiene? Que salió con Harry Styles y le ha hecho 3 canciones. Eso es mentira. No han salido, no han salido. No voy a hablar porque queda feísimo el comentario que podría hacer. Hombre, quedaban juntos para ver Chicas Malas, disponible en Prime Video. Eso es así. Sí. ¿Sabes qué vi el otro día? ¿Qué? Que en su casa, creo que de Nueva York... Bueno, hau da, bueno, Genesi eta Pringaren arteko podcast bat, eta bueno, bertan egiten dutena da, basikamente, Taylor Swift, zeatu, despellejau edo, ez, txikitu. Bai, a ber. Karo, da gauza neko, osea, da, popkulturan, baitare oso ohikoa den zerbait da, Taylor txikitzea, eta Taylor esatea dela, zuri baino zuriagoa, edo dela esatea oso emakume, edo, bueno, neska, porque ez dute ere ez emakume gisa, sino neska bezala, zehatzute, neska ñoña bat dela, basikamente, Ñoñísima. ez? Hori da. Eta orduan, Eta igual bada. eta bada, eta izan daiteke, eta zein izan ñoñoa, bere momentu askoetan, baina igual hori da arrazioetako batero bai, hautatu izanarena gaurko gaia. Bai, nik esango nuke, lehenengo, ez dela disputa bat, ez? Soy una pringada eta Genesi oso gaia dira, eta gaina... Gabiltza humoretik- bifiatzen gabiltza. Gero, gaina, ateazuten bideo bat, en plan, uste duzela errega imitatzen, en plan, de lo sentimos mucho, no se volverá a repetir. Bai, entzuten. Orduan. Bueno, itxuen, igual pantesi bat barkatu, gazteleraz jartzearen kortea kontua da, ba, hau ez dakagula bideokan, hau euskeratzeko, tolesteko, Bai. eta ez, ba, bueno, Ez du, ez nien atziko hasiko gubiko izan. bai. Igual bai, horrez igual bai. Denbora daukagunean. Ez, bai. Kontua da, hemen bai diela gauza batzuk nahi, batez ere, Taylor Swiftekin, zuek ikusi ez, zer den gustatzen zegoen, ez zegoen gustatzen, baina bi klabe daude hemen eretzako, bat da, nahi problematiko irutzen zena dela arrazarekin zer ikusia daukana, Vale. dela pertsona txuri batek, beste pertsona txuri bati esatea, que es más blanca que un papel, zuere txuria zea maitea. Konstiente izan, eta etzera, eske, beltza izatea, edo pertsona razializatu izatea, ez da jarrera kontu bat. Ez da, eske, hau, zuk entzun izan zuen izan plan de, ni uste dut ni Bronxen jaio behar izan itzera, zezakizte, oza, en plan de, jarrera kontua izango bazen bezala, eske ni, Bai. du naiz, bueno, dantzaiten un hip-hop ezak eta bazion jendia, en plan, olako komentario botatzen zituna, ulertzen duna, bai, azkenean txuri izatea dela ez, izateko modu bat eta ñoñeriarekin lotzen da, eta beste gauza batzuk ez bazien horren txuri bezala izango, eta barkatu, osea, txuria da zuk ze posizio okupatzen duzun gizartean sistema arrazista daukagulako, migratu etzean bezera, eta ezin zu esan, izongi, zuk esan dezakezu euskalduna zera eta zera oprimitua daukazula, baina zure pasaportea Europakoa da, eta horrek privilegio batzuk mandizkizu. Claro. Eta honekin nahiko problematiko iruditzen zait pertsona txuri bat beste pertsona txuri bati esatea, zuni bino txuriagoa zea. Edo ez, o sea, eres más blanca que el papel. O sea, Sí, la gente que es más papista que el papa. O sea, esan ez dula, wow, o sea, ez da biltzate, ez? O sea, de repente, ateratzen hori, esa jendearen ez arrazializatu izaera, esateko ni birazte kritiko naizen, ni txuri bezala ere, ez como kokatzen ez lekunetan, nagoela, kasi garriztuekin, zuen leku berdina, bueno, hori ere ez, baina, como oso hermanatua, oso aizpatua zuekin, ez da, es como, ados, denak edo ezagit, uste tingura betan dena gala, nahiko kritikoa gure, bueno, sistema razistarekin tabar, baina baten gure artean astean sinalatzen hau horrela, como si fuese como, buah, ze txuria zen, berdin hartatzen da heteroekin, o sea, en plan de ze heteroa den hau, esaten duen hetero bat, esaten da, wow, ez da, nahi alere, ariketa, osea, humorea egiteko forma da, eta humorearen norabidea, ez da guztia izin dezakegu, behi kurioso egiten zait, hemen hartzen duen formak, humoreak berak, da, como, oste, zerratikan forma hau eta ez beste bat, ez? Eta ez maz, esango nuke, ez zaitela asko interesatzen, abusoa egiten denean humore forma bat, ez, eta kasu honetan identitarismoa zari naiz. Eta ez dira bat interesatzen, soikan horren baita mugitzen den humorea. Hau da, zakuak sortu, edo, bueno, emana datozen zakuak edo kategoriak ontzat eman, eta horiek kritikatuz, ez? Osea, botere gunetara beti, baina horiek gora izan dena kritikatuz egiten den humore errepikakor hori, ez? Osea, egiten dira, erratiko batako guai, momentu atetik aurreiten dira, como nekatu, eta jazta, es como, beti sartu con el típico tío hetero. Eta incluso askotan, baitare, gabiltzala,
Bueno, hainbat dinamika patriarkal reproduzitzen. Bai, izangot, bai, sensazioa, bai, hainbat dinamika patriarkal reproduzitzen nahiko forma toksikotan. Hortaz, bueno, pues Taylor Swift ekarri behar izan dugu, testeteko. Niretzako, klabea bada, ez dela berdina, ez imaginatu, zuk eta bilek izatea hetero baten inguruan, ez un hetero basiko, edo hetero batek beste hetero batetik esatea, bea ez balitz bezala horren hetero, ez? Eta honekin berdina, goza bada, pertsona arrazializatu batzun inguruan, txiste batzuk egitea, da imaginatu, ez? Txuri batek bezala dantzatzen du esatea, eta beste goza da guk esatea, ez? Beltze dantzatzen dutela, beltza bez, oso desberdina. Bai. Eta gero aparte, da pixkatzuk zuk esantzunakin lotuta, zergatik esaten da Taylor Swift oso txuria dela, badago, estetika kontu bat eta pose kontu bat, eta zer konsideratzen dugun dela alternatiboa edo edgy ingeles ez, en plan de muturrekoa zer den ez, muturrak apurtzen dituna, eta nahi etortzen zait burura dela gaina marxismo eta queerteren inguruko liburu oso potolo bat. Bai. Holly Lewisek intzun La política de todes, eta horre esaten zuen nola batzutan, ez dut Taylor Swift jarri nahi langile klasea kontuz, horre esaten zuen ez batzutan, gertzen zaiguna da, queer zirkulotan edo estetika hau, lehenesten dugula pertsona burges bat estetika oso alternatiboa duena izango zen bezala alternatiboa, eta gero klase langileko pertsona bat ez daukanez guk uste dugun estetika jarrera, ez ditunez apurtzen, guk transgresoriak uste ditugun kanonekin ez dunez apurtzen modu subertsibo batean, orduan ez da horren apurtzaia, ez? Eta bukatzen dugu Alaska eta Marioren produktua konsumitzen, eta gero igual beste pertsona batzuk asko zen interesgarriagoak direnak, ez ditugu gaintzat hartzen, ez? Bale, nik hemenet kantzelatu bikote bat, gaina gaur zenetatu naiz, eta guazen kantzelatzea. Kantzelatzen ditugu Die Antwoord taldekoak, basikamente fascista batzu dialako, homofobo batzuk, puto guai batzuk, eta jende puto guaian azken baten digulako, baina batez ere hori, homofobo zekin batzu dialako, eta gaina oso manipulatzaileak. Bakigu oso alternatibo eta txatxiak diela, eta zeinek ez du antzatu I Think You Freaky abestia, atope eta goizeko 3etan, edo, arratsaleko ordu bitan, berentzait. Eta oso guai itxura eta alternatibo itxura eta ezkertiar itxura duten hauekin, eta ez dian hauekin kontuz kantzelatzen ditugu, ez ditugu alderantzitzen jarriko, espero dugu Euskal Herriko taberretan eta diskoteka eta ez da etxeetan haien musika entzutea, zeren hemendikan bikote hori kantzelatu egiten dugu. Hortaz, pues ya está. Diskoa zutara. Nik nahi dut gaina esplizitu egin, bi gertakari nahiko nabarmen. Eta uste dut gaina kultura anglosajoian hau gehiago zalduela, honean zaigu iritsi, eta da bat, hauek festival batean, juntzien artista marika baten atzetikan, beratzetikan irainak eta botatzen, eta naiz joatzen zintzen, hau ez dut pilatu. Txistua bota zioten aurpegira, tipak, eta geho jarri zuten gaina, hartu zuten jarrera biktimista bat, tipua jun izan balitz bezala, neska ikutzera edo holako zer. Hau garrabatu zuten, behaien artean burlaiteko bideo batean, behaien mobilan, eta atera, filtratu zen, urtera edo berdintzait. Eta gero beste bat da, adoptatu zuten mutil bat, hain zuzen ere, estetikaren transgresioaren ideia honen gatikan, adoptatu zuten mutil bat, malformazio bat zeukana, aurpegian, esketzak malformazio itza, berdin da, aurpegia desitxuratu zeukana, eta hori izan zen arrazoia. Eta kontua da, mutilonek aurrera dokumental bat indu elkarrizketak eman ditu nola tratatu duten zirkuku animali bat bezala, behaien burua erakusteko super alternatibo eta makarra bezala. Orduan, esaten dugunean ez, hauek ez dira hain txuriak azkenean daukatelako estetika bat guaia dena eta ez dira ñoño batzuk, eta ez dituzte maitasun kantak idazten gitarra batean jotzen, bino benetan igual hauek askoz ere kolonialista txuriagoak eta arriskutsuagoak dira Taylor Swift bino. Eta kontuz, honekin sortzen dien dinamikak, ez? Zein goraipatzen dugun, eta ben sartu ditzakegu Kardashianak, sartu ditzakegu Jeffree Star, gorroto dut, sartu ditzakegu testu espainolean ezagutzen zu baten bat hola. Ez, esan da ez. Igual ez saltestikura, baina ja ezagunazten jende bat. Uste, identifikatzen dugula denak, nolako jarrera dien guzti hauek, oso kritikotzat edez, ontzat ematen zaira leku kritiko bat, eta eroitan izugarrezko praktika hori patriarkal, edo kasu honetan kolonialista, rasista, eta beste hainbat jarrera dituztenak, ez?
Gaire itzuliz. Gaire itzuliz. Hortaz, esan dezagun Taylor Swift badela tipa bat, ñoña bat dena, neskalotxati bat, pixka pringadilla, bezala ere esan dezakegu. Hasieran oso esageratu zen. Bai, hasieran nik, de hecho, dago Miss Americana izena duen dokumental bat, esan diazuna ikusteko eta ikusi esaiotarako, obviamente. Eta bai, hasierako irudidia, como madre mía, osea, zea White American Girl bat, klasiko bat. Baina esan dezakegu, pues, baitare izan datekela como etxako moduko neska magika edo mehatxegarria ez den neska bat itxura daukana, ez? Nolait, hasiera batean bintzat bere hasieretan. Bai. Zentzu hontan, eta zure karrezu zatitxo bat irakurraraziko dizuana, ze, bueno, lehen aliz Bikini Killeko Kathleen Hanna abesariak entzun genuen Taylor defendatzen, ez? Eta hemen dago testutxo bat, mesedez, emaiezu amets favorez. Bai, testu irakurra horretik, gure bai sartu gehalako, nik entzun dut Taylor Swift pila bat, eta izan ditu garaiak pixkatez, retxazatzen nuna, esaten nulako, azkenean, ñoña bat izango balitz bezala, eta bai, ez, zure kontrasanak balia bezala, eta musika gustatzen, baina beha sosa bada, nolabait esateko. Bai. Eta Kathleen Hannak Taylor Swifteko 23 urte zitunean esantzun, hau ez, publikoki, esantzun, Taylor Swiften oso aldekoa naiz, uste dut letra oso argiak dituela, eta asko gustatzen zait bere musika berak idaztea. Jorratzen dituet hainbat gai, niretzat nahiko nituzke, ni institutuan nengoenean. Eta oso pozik nago, berak emakumezko fanak zaintzen ditulako eta inporta zaizkiolako. Ez da gizonezko publiko batentzatari, eta beste neska batzuentzat musika idazten ari da. Berdin zait, bere burua feministatzat duen ala ez. Feminista sentitzen den zerbait egiten ari da. Bere bilbidean kontrol handia duela iruditzen zait, eta 23 urte ditu bakarrik. Jende guztiak esaten du adibidez, jende guztiak esaten du mutilaskorekin irteten dabilela. Eta bai, gaztea da, eta mutilaskorekin ibili da, gaztetan hori egiten duzulako. John Mayerrek 84 neskarekin follatu dezakegun batean, eta inork ez dio slut, euskeraz itzuli egiten zakela putoi bezala edo horrela, inork ez dioke slut deituko, ez? Eta hau izan zen aldien esan nuna, Kathleen Hanna, Bikini Kill erreferente bat, Riot Girl mugimenduan oso kainera, eta izan zena, igual 16 urterekin zaudenean, ez? Izatea beste referente batzuk izan berrian, Taylor Swift esaten, mutila ez da zuretzako printzipe urdinaren eta ideia pixka apurtzen, beste, maitasunetik, baina beste kritika bat ematen eta adiskidetasuna goraipatzen, eta holako gauzak, oso interesgarri izan daitekela ere bai. Noski baietz, eta interesgarria, gaina 16 urte badia zure bizako momentu oso intenso, eta barretu zuelako lepak ditun persona bat. Hortaz, ñoñismoren apologia ingo dugu. Esatea, tontoa izatearekin lotzen dela, ñoñoa izatea. Baitare, ñoñismoaren bueltan, epaitzen dela batez ere bilgarria edo ez, kanpoko itxura eta ez edukia berazuk sortzen dezuna. Eta nolabait benetan esaten dela, benetan ez dela deus interesgarrik proposatzen. Edo ez, nolabait edukik interesgarrik ez dela sortzen. Claro, zer gertatzen da Taylor Swiftekin? Baitu agoz interesgarriak. Claro. Ez? Adibidez? Adibidez? Pues adibidez dela tipa bat, idatzitunak, ez soik kanta, gero horrego sartukoa, ez soik maitasun inguruan, que, gauz da esan guzuet, ni flipatzen dut nola denostatzen den behin eta berriro maitasunan inguruko letrak egitea. Nik egia esan, baita ere, eskertuko nuke noizian behin gai sozialak popak daukan espazioak hartzea eta horren inguruko letrak izatea, como ez, oso ezagun bihurtzen dianak eta oso dantzagarri. Baina nik hemen puntu txiki bat. Pero, a ver, baina esan nahet, maitasunak guztiz gurutzatzen egin du gure bizitza, denbora guztien. Esan nahet, klaseak gurutzatzen duen bezala, edo ez, generoa gurutzatzen duen bezala. Baina, harreman sozialetan, maitasuna eta erotika denbora guztien dago zerbait. Hortaz, zergatikan horren denostatua gaia bera, ez? Ni horrek harrituten dira, orduan, baitare aldarri bat egitea maitasun kantai, karo, kontua da, maitasun kantak horren aldarri egitea bai, baina baitare igual maitasun asko zabalago baten baitakoan gurituzkenik. Ez zoikan, neska batek mutik ezautzen du, mutik batek neska, eta hor gertatzen den gataz, osea, horreia pixkan ezka dutea, baina, maitasun ardigunen deukan iruditeria eta, zea letrak eta ekoizpen kulturalak beharrezkoa dira. Vale, nik apunte txiki bat honekin iteko. Lehenengo, mainstreamen ezagutzen ditugun artisten oso portzentaia txiki bat izaten du gai soziales. Oso txikiak. Taylor Swift, eta gero gertatzen zaigun asko da gaina.
zergatik Taylor Swifteri egozten diogu ez, eske maitasunaz bakarrik hitz egiten du, eta ez diogu hau esaten Florence and the Machineri, adibidez, zergatik ez diogu hau esaten Adeleri, nahi duzen, artista asko daude, gertatzena beste kategoria bat, beste personalidade bat ematen diegula, eta orduan horren baitan bai hitz egin daiteke maitasunaz, baina maitasunaz ez, neska estereotipo honetatik, ez dela emakumea ia, ja ikusten dugu zerbait gutxi estekoa bezala. Eta Taylor Swiftek gai sozialetan ez du horren beste zehatu, hitz egin du batez ere feminismotik, bino bai adibidez aipatu ditula osasun mentaleko gaiak, adiskidetasunaren inguruan pila bat kantatu izan du, maitasuna eramaten du harago, ez dara superapologia bat egin nahi, noski gatu atxarrak ere baditula, bino, bueno, bai, gaur egingo dut. Eta, adibidez, bere azkeneko albuma Midnights da, ze insomnio eman dion gai bat da kanta bakoitza. Eta hor esplikatzen ditu gauza asko. Hitz egin duen famaren inguruan, nola famak berak ez, baldintzatzen duen bere bizitza, eta zalantzan jartzen inkluso, bera pertsona bat ote den benetan, ez? Osea, gizaki harremanak ez baldin baditu, ezin baldin badu, ez? Toki batetik bestera gizaki bat bezala mugitu beti berri baldin badu, babesa gelan sartzen denean edo norbaitekin dago momentuan dena baldintzatzen baldin bada Taylor Swift berarekin dagolako eta ezin dutelako giza harreman ohiko bat izan, bera gizaki bat da bere hortan. Orduan gai asko lantzen ditu eta nahi iruditzen zait berri begiratu berriro bere letrak askotan. Bai, irakurri arretaz, ez esaten duen hori. Ez ikan zeitxura daukan edo ze tonotan abesten duen. Bale, ekarrizkiztugu hainbat gai Taylor Swiften inguruan, nolaite bere salseoak, ez? Bale, hasiko zea salseoekin, amets, lo bez, hasi salseoekin, ba. Bale, pixkat honekin jarraituta, niretzako Taylor Swiftek famara salto egiten du, faktore askorekin uste dut, eta gaina errekonozimendu ez du bakarrik, ez? Eta ezak noski badaudela faktore batzuk, nahi dut esan, txuria da, estatu batuarra da, eta ez da hainbeste CD saldu ditun, eta hainbeste kontzertu egin ditun artista bat bakarrik talentua daukalako, baina talentore badu, ezin daukatu. Baina bai esan behar da, hain zuzen ere esaten genuen, ez? Izaera hau neska txintxoa oso mehatxagarria ez dena, txuria maitasunaren inguruan abesten duna, ez sexualizatua, oso katalizatzaile izan zen ez, pixkat fama testu inguruan sartzeko eta oso ongi hartua izateko. Zer gertatzen da, beti noski uzten zaitugu eta onartzen dugu, ez? Ona zarela eta gauzak errekonozitzen dizkizugu, baina burla puntu batean duzen beti. Eta Kathleen Hannak horra aipatzen du, ez? Beti parra egiten zen, kontuz mutila baldin bazea eta Taylor Swiftekin ligatzen baldin bazu, ze geho bere kantetan idatziko du, obsesio bat izango bazun bezala mutilekin egoteko, denbo guztian edozein mutilekin ikusten baldin bazioten ja asoziatzen hasten ziren ea mutil horrekin ateratzen ari zen, edo etzen ateratzen, ez? Orduan, behin eta berriro aguantatzen zuen, hau, eta hemen dago puntu klabe bat dela 1989 albuma, ateratzen duenean, lehenengo, kriston arrakasta lortzen du, orduan ja, jendiantzako bai, arrakasta izan dezakezu, baina hainbeste ez. Hoi, dago alde batetik ez, eta bestetik dago ere, bere kontrabilizien irain guzti horien parodia bat intzula eta parre intzula. Adibidez hor dago Blank Space kanta, eta hor bere burua bideoklipean jartzen du ez, psikopata bat izango balitz bezala, mutilekin da biena ligatzen, eta azkenean nahi diena da bizitza destrozatu, eta bere helburua hori dela behin eta berriro ez. Eta orduan hor ja, Taylor Swift hasi zen kontrol gehiagi hartzen bere relatoaz, alde batetik, eta noski botere kuotetan oso gora egin zuen ez. Bai, sí. Ez? Orduan, hor hasi zen pixkat estereotipoaren, psikopataren estereotipoa. Vale. Aztenia toki askotatikan, pixkat zurrumurroa bezala. Claro, eske Taylor Swift, ja ez denez otzana, ez denez, bai arrakasta duena, baina, bueno, ez gizone bino gehiago, ezakiz zer, hasi zen diskurso bat zabaltzen, benetan gertatzena da, dela pertsona superkalkuladora bat, haidena dena manipulatzen, iten dizuna itxura super txintxoa eta jatorra erakutsi kanpotik, bino barrutik, dena da, ero bat, da bilena jendearen bizitza destrozatu nahian. Hemen daude bi klaben, eretzako, nik aipatuko du Calvin Harris, igual gaur egun supertipo jatorra da, 2000 masaian gertatu zen guztia. Bino, Calvin Harris izan zen Taylor Swiften bikotea.
Eta bere garaian, esan zen, Calvin Harrisek oso gaizki pasatzen zuela Taylor Swiften arrakastak aizulako beria estaltzen. Eta premio sari askotara, Taylor Swift nominatu zen premio sari askotara, etzen jun berarekin. Que sinvergüenza, Taylor Swift edalako. Que sinvergüenza. Dago kanta bat, ez dakit nola den izan bura, baina, Rihanna kantatzen duna, baby, this is what you came for. Calvin Harrisekin da. Uste dela, bueno, berdin da, kanta bat, tipo, garai horietakoa David Guetta, Calvin Harris eta egiten zituztenak, eta buma handi bat izan zen. Zer gertatzen da, momentu batean intzaten elkarrizketa Calvin Harrisari, eta beak berin seguridadetik, galdetu zioten, zu kolaboratuko zenuke inoiz Taylor Swiftekin? Eta tipoak esantzun, ez dut uste, bueno, egia esan ez dugu honetaz hitzekin, baina ez gertatuko, tipo, nik ez dut Taylor Swiftekin, osea, nire musika estila ez da bai. Orduan, banandu ziren, eta gerora esan da, hau izan daiteke larrazoia, eta Taylor Swiftekin zuen Bum Drop, eta deskubritu zuen, argitara, ez bomba bat botazula. Eta izan zen, deskubritu zuen, berak pseudonimo bat erabilizula, bino, kanta hori berak idatzi zuela. Berak idatzi zuen pianoan kanta hori, bializion Calvin Harrisi, eta badirudi bien artean adostu zutela, berak etzula nahi kreditua izan kanta horrengatikan. Baina Taylor Swifti asko joditu zion, ja kolaboratu izana, eta tipuak esatia en plan de, ez dut uste kolaboratuko dugu, porque yo soy más guai, eta orduan... Que puto asqueroso. Eta gero tipuak jarri zuntzea izan zen pixkatu, en plan de hoi. Bere tipuan diskursoa izan zen en plan de, zuk nahi zenun hau izkutatu, osea, ez zenun nahi publiko egin, ez dakizera baizertan pixka manipulatzen eko batzen bezala. Eta hor daude beste beste pertsonaia batzuk hasten dienak diskursoa asko zabaltzen. Eta hemen datozkigu... Beste movida bat. Las Kardashian. Bai, Las Kardashian. Lehenago, claro, porque hau hasten da, oin kontako zu, Famousen, Kanye Westen, Famousen abestiaren movida, claro, lehenago hasten da. Ez da dakizuen 2009an, BMAetan, 2009an izan zen. Oso, bai, Taylor Swiftenekan ume bat. 2009an, ume bat zen, eske, de hecho, ikusten zai, ume bat dela. Bueno, ume bat, 20 urte. Bai. 20 urtekin, ez, te comes el mundo. Bueno, osea, justo mundu hortan sartu berria, Ja, bueno, esanet, guazen ez infantilizatzea. Vale, eta uste dut... Bueno, total, zer bota? Ez, uste dut bere, lehenengo premia zela irabazten zuna, osea... Bai. BMA horretan nomentu zuten bideoklipo bere moduan, bere bideoklipa. Eta orduan nomentu zuen, eta ere egin zuen, eta gozen gora saria jasotzera, eta alako batean, goran zegoela, igozen Kanye West, hartu zion mikrofonoa eta esan zuen, bale, berari eman ziotela saria, baina, musika bideo oberena izan zela Beyoncéerena. Claro, 20 urteko neskatxa bat gehatzen da hor, estenatoki gainean, ez dakila oso ondo zer esan, ez den broma bat, edo den zuzenen irein bat, zer den, eta claro, lehenengo aldiz da premio dira zentzuna, eta izaiz dut egiten Kanye West, osea, claro, Taylorrek esaten du beti ez, nola bere erreferente izan zen, osea, bera oso gustuko zune artista bat zen, eta orduan zen flipatua igozelako estenatokira Kanye West. Claro, ematen dio horrelako tortazo bat Kanyek Taylorri. Orduan, claro, hau ja, orain kontatuko duzun hau, dator hemendikan ere bai. Claro. Kardashianak, Kanye West da Kim Kardashianen zen. Kim Kardashianen senarra, eta baitare da musika ekoizle oso on bat. Esan dezagun, nik ez duten zuten, baina beti jende guztia esaten du oso diska onak egin izan ditula, eta oso ekoizle ona dela. Bai. Da, inundik inoetzen ez gustatzen. Ez du nazka bat egitipoak. Bueno. Baina, bai, bota, bai. Kontua, aurrekari hau zeon, ez? Eta orduan, 2016an, justo Calvin Harrisen movida hau gertatuta geho, osea, diskurso hau zeonian ja, Kanye Westek kontaktatzen du Taylor Swift, bueno, dakiguna da, lehenengo, hain dugu kronologikoki dakigun bezala. Kanye Westek ateatzen du kanta bat eta bideoklip bat, kanta horretan momentu batien esaten du Taylor Swiftek eta berak oraindik sexua izan dezaketela, zergatik berak egin zuelako puta hori famatu. Because I made that bitch famous. Eta bideoklipan famous azaltzen da pertsona famatu asko, behaien argizarizko figurak, bilutxik. Eta azaltzen da plano desberdinetan, Kanye West lotan bezala, eta onduan da Taylor Swiften figura bilutxik. Bai, nahiko creepy. Orduan, hoi da lehenengo dakiguna eta Taylor Swiftek, esan zuen horrekin etzeola, publikoki, ezakizer, bakizer, eta nola ez, gaizki sentitu zen, gertatzen dena da, handik gutxira, Snapchaten bidez, Kim Kardashianek, bialtzen ditura bideo batzuk, Kim Kardashian Kanye grabatzen
Taylor Swiftekin telefonoan, esaten, pixkat bere oniritzia eskatzen letraren inguruan. Claro, Snapchatek ematen izuna, Instagramen eta gaur egun binetarte gutxiago, zakizien 30 segundo duzen bat zen, bideo bakoitza, gaur horrek ematen zion aukera oso ona, bideoa editatzeko eta disimulatzeko nolabait esateko, eta bere pruebak erakusteko modu manipulatuan. Claro, momentu horretan, imaginatu, jazeon psikopata horrenen estereotipoa, orduan, ja está, osea, Taylor Swiftekin duna izan da, azpijoko kristona, konbentzitu Kanye West kanta horrekin esan dio, ez dakit inongo problemarik ez dakiz zer, eta gero nahizuna zen, Kanye West matxista zekin bezala utzi, sartzen da, imaginatu, arraza kontua, tipo en plan de, emakume txuria aida erabiltzen, gizon beltza, jartzeko, pues, estereotipo oso txungo batean, eta izan zen oso, olatu fuertea Taylor Swiften kontra, tipo trending topic mundial lehenengoa Taylor Swift is over party, osea, sugeak toki guztietan oikin Kardashianek bultzatuzun gainea, en plan de Snakes Day, eta sugetxoa jartzen, eta en plan de, venga, denak Taylor Swiften kontra. Claro, mengertatzen izan zen Taylor Swiftek, de repente sare sozial guztin zitula. Idatzizun komunikatu bat, esplikatzen pixka bere ikuspuntua, nola berak etzun inoiz eta bideoan ikusi ziteken, etzun inoiz esan bat zeonik zorra beha idaitzeakin, ez dakit zerbait eta esan zuen bukaera zen, eta nahiko epikoa da bukaeran esan duena da, dena den nahiko nuke behingoz, narratiba honetatik kanpo egon, inoiz ez duena, eta inoiz ez delako nire helburua izan, inoiz ez delako honen parte izan nahi. Osea, beti nahi zute zuek ekartzen honea, nik ez dut pausu eman, zure ez dut proposatu, egin kanta hau, bai zergatik nahi zute behin eta berriro narratiba honetara ekartzen. Intzun komunikatu hori, eta desagertu zen, urte betez, etzen ezer jakin Taylor Swiftetaz. Claro, ezer jakin da ero bueltatu zen saretara berriro, eta ez beste diskoa, eta guztori. Zela? Goaz, zer, gutxin izun. Bai, nore zen Look what you made me do. Hori eta zen den ikusi nore zen du, diska, osea, bideoklip horrek. Look what you made me do. Hori da. Claro, gero izan zen 2018an. Bai, izan daiteke. Pues 2008an atera zen bideoa, aipatuzun bideoa editatu gabe. Hori da, filtratu zen. Claro, bueno, filtratu zen. Kaniek, imaginatzen dut. Nik pentsatzen du Kardashianek, ez importa, o sea, kontalde estan el candelero, ingo zuten, esan, venga, bainen berdugu berriro, gure izanekan berdute denen ahotan, eta ateako dugu bideo guztia. Zait, interesatzen zaizkit horren gutxi, tipa hauek, eta tipo hauek, osea, zero. Entre zero y nada, osea, hola, zaizkit zer interesatzen. Nahiko terribleak irutzazkit, de hecho. Errefente bezala. Terribleak. Kontua, eta zer gora aipatzen dugun. Kontua da, bideo horretan ikusten zena zen argita garbi, Taylor Swift momentu desberdinetan esaten ziola. Bueno, osea, baiezkoa esaten ziolako bakarrikan, Taylorrek eta berako indikan igual sexua izan zezaketela, ez? Eta ea horrekin ados zeon. Eta Taylor Swiftek esaten zuen, bueno, bale, urlortu ezakit broma bat bezala da, ezakit zer, bino, konversazioan bertan esaten zuen, ara utzi nazu pentsatzen zedia gauza batzuk, baietz, bino, hau pentsatu berdut. Momentu bat esaten dio, pentsatzen nuen esango zen ala zerbait letran, tipo, esta es una zorra, ezakit zer, osea, esplizitu jarri zuen en plan de, ez? Pentsatzen nuen zorra dituko zen ala, eta lasaitu nahi zoi ez denian, ezakit zer, bakit zer, eta justo... Siendo una tía majísima, zeon, Taylor. Eta gaina, imaginatu, kontua ere bai, zenbat ez aurreratu den olako diskurso publikoan, debate publikoan, honen inguruan. Osea, pertsona bate bat batean deitzen dizu, tipo famatu batek ezakazuna benetan harremanik, oso modu baldintzatuan esaten honekin ados daude, eta ematen dizu, hola, ez dizu esaten guazen adostera zer idatzi edo zer. Eta zu momentuan baietz esaten diozu, eta horrek esan nahi du ja balio duela, osea, jakio zintzula esan, ez ni horrekin nago ados. Eta momentuan grabatu zutela, osea, intentzioa zeon horren atzian, bazeon helburu bat. Obviamente. Ez? Orduan, dena oso terrible. Dena oso red flags. Vale, gaia bitxita, horrengo gaira guaz, horrengo egingo du aipatu eta azken gora guaz, porque atzazkigu 5 minutu. Mare, minuzka guztien zipila. Zer, diskografikana? Bai, saiatu nahiz azkarriten. Pero 5 minutu dia, egitan 5 minutu, osea, bukatu behar dut, eta mabitan. Vale. Eta mabitan zuentzako igual dia, eta zazpi, bine berdin. Ez diote, ez dakit azkeneko astea zenbat irauten duen, baina hori sartu beharko da ere bai. Orduan, bueno, dazazu 2 minutu kontatzeko diskografiken kontua. Sintetizatua mesez oso, eske da como biorrealde. Diskografikak dira mobidoi bat, eta askotan dira vampiro batzuk artistekin, eta hori badakigu. Osea, baditugu artistak Beatlesetan Paul McCartney galdu zituen Beatlesen eskubideak, Princek Warner Brothesek zituen bere eskubide guztiak, eta momentu batean Princen simbolito supertipikoa zen, saiatze, osea, Warner Brothesek ez ezan irabazi bere artetik, bere izena behaien esku zeolako. Orduan, kristomobidea eta gauza askotan gertatu izan da TLC taldea superfamatu zen estatu batuetan, eta bankarrotan zeuden
den hartzen zitelako diskografiketatikan. Eta Taylor Swiftek ere oso goiz sinatu zuen Big Machine izeneko diskografika batekin, txikia zena, eta, de hecho, diskografika horren irabazia handienak, balio zuen kapitalaren erdia Taylor Swiftei esker zen. Kontua da, hau, ze urtetan zen, 2019an, Scooter Braun izeneko tipo bat, kasualidadea Kardashianekin eta lan egiten dula, ahí lo dejo. Erosizun Big Machine izeneko konpainia hau. Eta horrekin Taylor Swiften diskografiaren eskubide guztia. Bideoklipen eskubideak, grabatutako bideoak, eta bar luze bat. Eta, orduan Taylor Swiftek... Batzen Taylorrek erosi? Txoin. Kontua da, Taylor Swiftek uzten du diskografika. Orduan, ez zien grazia hostilekin. Binokeo esan zuen, pues nik erosi nahi dut nire eskubideak. Eta esan zioten, nire puturru. Eta horren zentzea bat, enbran de, pues negoziatu ezak zer. Eta ez da prezioren batean. Eta baldintza bezala jartzen ziren Scooter Braunek, sinatu bertzula kontratu bat, eta kontratu horretan jartzen zuen, Taylor Swiftek zintzula hitzegin Scooter Braunen inguruan, edo Scooter Braunek egiten zunaren inguruan. Eta Taylor Swiftek esan zuen, ketururu. Orduan, zer da kontua, Scooter Braunek orduan presio bezala, esaten duela, postuk ezin duzu erabili, oain arte egin duzun, deuse. Momentu horretan izan grabatzen Miss Americana Netflixen, eta ez zioten utzi bere artea erabiltzen, bere musika, bere bideoklipak, bere deus ere. Claro, mene igual esplikatzea, egile batek letraren jabetza dauka eta doinuarena ere bai. Claro. Baina ez grabazioarena. Hau da, ez zioten usten erabiltzen, ez da berak izentzula abestu bera abesti bat, porque bera dauka bera abestiaren gaineko eskubidea. Hori da automatikoki bentsat Espainian estatuan horrela, eta ustete orokorren horrela dela. Estatu batuetan esan nuke baiet. Eta estatutan ere baineko orokortuan zerbait da. Baina grabazioak dituen royalty eta guzti izbali madezureak ez zintuzu grabazioak erabilia adibidez, dokumentalaterako, edo pelikulateraako, edo emetituko alimazuk grabatu zuen abesti bat, eta izte pelikuletan ez ez du iroraziko, porque ez dira zure eskubidak. Hortaz, ez zioten duzten grabatutako abestiak erabiltzen. Ez bideoklipak, ez iruditeria, ez berak eskuzidatzitako letrak dena, horretarako egin zituen proiektu guztiak eta material guztia zintzun erabili. Claro. Zer gertatzen da, orduan, Taylor Swiftek esan zula, osongi, nik egingo dugana da, dena berridatzi, dena berriro grabatu, eta jendere egingo dut, nire diskak erosteko eskatu, eta orduan nire kontrolan egongo dira berriro kanta hauek. Honekin zeiten du. Diska hau da, de hecho, berrabatutako. Hau da, Taylor's Version, hain deitzen dira Taylor's Version kanta guzti hauek. Eta honekin zer gertatzen da, claro, hauekin dutena da kriston espekulazioa. Tipoak erosizunean, intzuna izan zen, inbertsio fondo pribatu batian sartu zuen Taylor Swiften diskografia, material guztia, zeona baloratua, edo momentuan eman zieten balioa zela, $300 milioi balioa, eta bere helburua zen, estimaziotan, helburu batzuk beteta, $250 milioi etekin, espekulazioa egitea, Taylor Swiften musikarekin. Taylor Swiftek bere CD-ak bergrabatzen hasi denean, bere musika bergrabatzen eta bere edukia sortzen hasi denean, ez da bakarrik kontrola irabazi duela zean inguruan, baizik eta diskografika kriston botereak endu dela. Hau da, bere lehenagoko eduki guztiak zeukan balioa diluitzen ari da, eta beraien negozio estrategia guztiak kakara juten ari da, ze jendea da bere album berriak erosten. Oraingo enpresek, telesaiek ezak kolaboratu nahi baldin badute, Taylor Swiftekin kolaboratuko dute. Claro. Ze hemendik aurrera musika gehiago egiten baldin badu, artistarekin ongi eraman nahi dute, bera da autorea. Claro. Eta atea zaie el tiro por la culatísima. Eta ziratikan negoziatu izan beharrean juntzienak. Gaina, iruditzen zait metafora bezala super maravilloso. Badakit Taylor Swiften atzian dagoela ere talde oso potente bate, pero nik imaginatzen dut abokatu talde bat korbatekin eta multimilionarioak neska mindundi bati esaten eman niña eta tú de qué vas? Eta tipak eman diezta plastikoa mundu guztien aurrean en toda la puta cara. Eta iruditzen zait, bai, simbolikoki hola super polilla. Eta bai, daña, barkatu, ja bukatzeko. Eta gainea, nik irakurtzen ikusi nun abokatu baten inguruan hitz egiten, esaten zula, hau izan daiteke aurrekari bat, beste artista batzuk ere, gauzak ez, bide bat irikitzen dula, hau ere egin daiteke. Claro, hori da. Referente bat izaten ari da, como industriari pixkat, botere pixak entzen, ez? Nola bait. Nezaiz, zer esagun numean, gai hau itxita, nera mago izut horrengo azkenengo gaira, geratzazkigulako 7 minutu bukatzeko. Bale, orduan, Taylor Swiften kantetako esaldi topak ekarri ditugu ere baizuentzako, eta daudenez, 6, bai. Okerazan nago, nik aukeratuko bat eta nahi garatzea ez erazgan den horren top zehari, bale? Eta aukeratuko bat dela Ronan abestia. Horia. Eta hor jartzen du, and what if I really thought some miracle will see us through?
what if the miracle was even getting one moment with you? Eta zer nahez duzen, zer digan da horren berezia, amets, kontuetu? Niretzako, niretzako berezia, baina niretzako kanta oso berezia da bere historiagatik. Kanta hau ez zeon bere album batian, eta intzuten tipo gala benefikak egiten dituztenak kantzerraren maratoia bezala edola, pues olako baterako bideo, dirua lortzeko edola, kanta hau konposatu zuen. Vale. Eta zen kantzer infantilaren inguruko kanta bat. Eta historia real bada. Da 4 urterekin hil zen kantzerra zeukan mutil baten historia. Upa. Eta orduan kontatzen du pixkat, historia bere hurbileko norbait izango bazen bezala. Osea, bere ama, bere arreba, bere dena delakoa, eta kontatzen ditu gauza desberdinak, oso gordina da kanta. Eta kanta hau momentu batien esaten duna da, ez horne iristen denien esaten duna da, zer gertatzen da ez, pentsatu banu, mirari bat gertatuko zela, ez? Osea, momentu batean pentsatu izan mirari bat gertatuko zela. Eta gero esaten duna da, eta agian miraria baldin bada bakarrik zu ezagutu izana, osea, zu ezagutu izana ja bakarrik mirari bat izan bada. Bueno, mirari bat izan da zurekin gaurko saioak izatea, eta plazer bat beti bezala, eta honekin utziko zen dutu azkena besti batekin, bale? Dala, Taylor Swiften All Too Well abestia, da 10 minutuko bertsioa, hartaz, naiz irraten zaudetenak zuzenen entzuten, entzungo dituzue 2 minutu, eta bestelako podcast plataformetan entzuten gaituzunok, entzungo dituzue 10 minutuak osorik. Oso osorik. Hortaz horixe. Horrengo, den 2 aste barru arte. Bai da, maitalen inguruan hitzaiteko berria. Hori da, agur. I walked through the door with you. The air was cold, but something about it felt like home somehow. And I left my scarf there at your sister's house, and you still got it in your drawer even now. Disposition and my wide-eyed gaze, we're singing in the car, getting lost upstate. Autumn leaves falling down like pieces into place, and I can picture it after all these days. And I know it's long gone and that magic's not here no more, and I might be okay, but I'm not fine at all. Turning red. You used to be a little kid with glasses in a twin-sized bed, and your mother's telling stories about you on the t-ball team. You told me about your past, thinking your future was me, and you were tossing me the car keys. Fuck the patriarchy, keychain on the ground. We were always skipping town, and I was thinking on the drive down. And come back swearing it's the same after 3 months in the grave. And then you wondered where it went to as I reached for you, but all I felt was shame, and you held my lifeless frame. And I know it's long gone and there was nothing else I could do, and I forget about you long enough to forget who I needed to.
It's like I'm paralyzed by it. I'd like to be my old self again, but I'm still trying to find it. After plaid shirt days and nights when you made me your own, now you mail back my things and I walk home alone. But you keep my old scarf from that very first week, 'cause it reminds you of innocence and it smells like me. You can't get rid of it, 'cause you remember it all too well. 'Cause there we are again when I loved you so. Back before you lost the one real thing you've ever known. It was rare, I was there, I remember it all too well. Wind in my hair, you were there, you remember it all. Down the stairs, you were there, you remember it all. It was rare, I was there, I remember it all too well. And I was never good at telling jokes, but the punchline goes, I'll get older, but your lovers stay my age. From when your Brooklyn broke my skin and bones, I'm a soldier who's returning half her weight. And did the twin flame bruise paint you blue? Just between us, did the love affair maim you too? 'Cause in this city's barren cold, I still remember the first fall of snow and how it glistened as it fell. I remember it all too well. Just between us, did the love affair maim you all too well? Just between us, do you remember it all too well? Just between us,